Bai. Bueno, aurrena egun hon eta eskerrik asko, etorri zatenok eta streaming bidez jarraitzen ari zaten noi, eskerrik asko. Bueno, prentxaurreko hau deitu dau, konbokatu dau, gehien bat, basotikek 2025 urtean zehar egin ditun ekintzen eta bultu dituen iniziatiben berri emateko. Jon Ander Ostolazak egingo dituen azalpenoik egokien eta zehazkien, eta ni bizka-bizkat aurretikan 3 edo 4 mezu eman nahiko nahituzke ez, gogoratzeko, beti egin hori deun bezala, basotik zer dela eta edo zertarako sortu zen, ez? Eta beti esaten duguna, ez? Sortu zen basotik fundazioa, fundazio publikoa, gizartean behar bat antzeman gendulako edo identifikatu genuelako, ez? Eta behar hori zen, gero eta baso jabe gehiago ikusten ari ginela, behan basoen turnoa iritsi eta pinuak edo bestelako zuaitzak bota eta berriro berlandatu dabe gelditzen ari ziala, ez? Eta horrek gugan kezka sortzen zuen, guk horri abandono hitza jartzen diogu, azken batean pentsatzen gendulako Gipuzkoan beti ala izan da bezala basoak modu jasangarrian, baina kudeatuta egon beharko luketela, ezta? Gipuzkoa badakigu nolakoa da, Gipuzkoa lurralde txikia da, baina basodan azaleraren portzentaia oso ondila da. Eguneko 60 ingurua, ez? 62 edo ez dakit zemadan, ez? Orduan, atea kontuke Gipuzkoaren erdia baino gehiago basoa degula, ez? Eta basoa esaten degunen, baso horrek paisai bat konfiguratzen du, euritikan sortzen den ura basoan iragaztu edo filtratu egiten da, ur garbia posible egiten du, ekonomia bat sortzen du, egurrak bioekonomia baten, ekonomia zirkular bate sortzen du, eta osasunean eta bizikalitatean, pertsonen osasunean eta bizikalitatean ere zuzeneko eragina dauka, ze basoiek Gipuzkoa hiritartu honen aisialdi leku dialako jende askorentzako, ezta? Orduan, ez da astakeria esango bagendu, o esaten degunean, basoen etorkizuna bermatzea, Gipuzkoaren etorkizuna bermatzea ere badela neurri handi batean, ez? Basotikek sortu du behatoki bat, eta datu bilketa bat ere egiten dezue, ene sartuko detaile askotan, baina Jon Anderrek aipatuko ditugulako hobeto, baina nik hortik ondoriztatu dituten 2 puntu nagusi dira, Gipuzkoarrok basoaren inguruko ezagutza oso txikia daukagula, ez? Oso txikia. Eta bestea baita ere, atentzioa ematen duena, ze askotan esaten da basoaren abandonoa, ama natura nahi duna egin dezala, eta ez? Gipuzkoar enkesta hortan edo lagina hortan jasotako porzentai altu batek baso kudeatua, baso zainduarekin identifikatzen du, ez? Modu jasangarri batean eta modu ordenatu batean eta planifikatuan kudeatzea ulertzen da basoa zaintzea dela, baso hori modu egokian herritarrei eskintzea dela, ez? Eta horregatik sortu zen, basotik baso zaintza aurreratu hori burutzeko. Baina esan eta bezala, hortikan aurrerako azalpen guztiak Jon Anderrek basotiko gerenteak emango ditu. Eskerrik asko, Xabier. Guk 26an 2 urte beteko ditugu gure jarduerari hasiera eman genionetik. 24. urtea guretzako baso jaben urtea izan zen. 2025 gizarteratzeko edo baso mundua gizarteratzeko laneiekin genien. Eta 26a guretzako baso lanak beste eskala batera eramateko urtea izango da. Momentu honetan basotiken
interesa agertu duten familiak 900 baino familia gehiago dira, 200 kontratu pasata sinatu ditugu, eta 600 familia inguru zai daude, oraindik proposamen bat jasotzeko, eta 70 bat familiei proposamen aurkeztu diegu, baino erantzun baten zai gaude. Egun kudeatzen ditugun hektareak 1800 pasatxo liazke, eta egia esan Gipuzkoako lagin oso ona liateke. 150 hosto zabolak dira eta 150 koniferak. Bai, Xabierrek aipatu duen behatoki horren arira, galdetegi bat ingenion Gipuzkoako gizarteari eta beste galdetegi bat ingenion gurekin erlazio duten familiei. Galdetegi horretan oso pozik agertu ziren guk ematen dion zerbitzuarekin, baino eskaera argi bat zuten 26ra begira, eta zan gogoa zutela ja ikusteko bere basoetan lanekin hasiko ginela. Eta zentzu horretan, leheno aipatu duten bezala, 26a izango da baso zainketarako lanak beste eskala bat hartuko duten urtea. 2026a bukatu aurretik, sinatuta ditugun familien 185 basoetan interbentzio bat edo beste inda bukatuko dugu. Datu hau pixka bat zehaztasunera eramango bagenu, emaitza hau ikusi dezakeu. 2025 urtean Basotik Fundazioak 27 hektarea inguru landatu zituen, eta urtengo neguan 110 hektarea baino gehiago landatu ditugu. Garbiketei dagokionez, aurreko urtean 70-80 hektarea inguru garbitu genituen, eta urten 240 hektarea baino gehiago izango dira. Garbiketak beti ulertuta ez dela basoa jardin bat bezala usteko helburuarekin nitzen, baizik eta garbiketa hauen helburua dela zuhaitzen garapena erraztea, sute eta beste arrisku batzuen ekiditea, eta baita ere biodibertsitatearen zaintza. Eta bukatzeko aprobetxamenduei dagokienez, aurreko urtean 16 hektarea inguru aprobetxatu genituen, eta urten 150 hektarea inguru izango dira. Datu bekin erraz ikusi dezakegu beraz basoen zainketarako lanak beste maila batera eraman ditugula, eta hor aurrekontuaren erabileran argita garbi ikusten da. Aurten baso zainketarako interbentzioek duten partida irukoiztu edo gehiago ingo dugu. Hau, lanei dagokionez, eta etorkizunako erronka guretzako argiak dira urte hau bukatze aldera. Zain dauden 600 familia horiei proposamena prestatuta aurkezteko helburua markatu dugu, basoak zaintzeko lanen ildoa indartu eta jarrituko genuke, eta baita ere gurekin kontratua sinatuta duten familiekin komunikazioa hobetu eta indartu nahiko genuke. Euren basoetan egiten dugun lana, hauen egoera eta zergatiak azaltzeko, eta zentzu honetan urte bukaeran, hurrengo urte hasieran, familia bakoitzari txosten pertsonalizatu bat. Helaraziko diogu informazio hau guzti hau jasoaz. Eta, hau izango litzateke gure baso zaintza jasangarriaren zerbitzuari dagokion zatia, eta orain baso jabi dagokion atalarekin jarraitu dezakegu. Xabierrek aipatu duen bezala baso jab aurreko urtean martxan jarri gondun ekimen bate izan zen, eta helburu argi batekin Xabierrek aipatu duen bezala Gipuzkoarron 186 pasatxok basogintza eta basorekiko duen ezagutza oso txikia da. Hau arazo bilakatu daiteke, garrantzitsua dalako basoek duten garrantzia eta ematen dizkiguten onura guztiak plazaratzea eta jakitera ematea, eta helburu honekin sortu egon nun baso jab. Urte terdi inguru honetan 3.000 parte hartzaile baino gehiago izan ditugu, martxan jarri ditugun 115 ekintza baino gehiagotan. Batzuk aipatzekotan, izen bereziak esatearren aurten Real Sociedad Fundazioarekin indegun landaketa, haian Foru Aldundiko Gizarte Politiketako Departamentuarekin martxan jarri ditugun tailer eta basoterapiak, gaur egun 1000 parte hartzaile baino gehiago izan ditugu,
eta teknikarien formakuntzakin hasi gera, baita ere zerbitzua eskalatzeko helburuarekin, Dabako udalarekin, OZetarekin eta Euskadi Fundazioarekin Deban jarratu genuen txirrindularitza bira. Orain dela urte bete, uztailaren 3an aurrekortian baso jabe familiekin ingenuen lehenengo batzarra. Aurtengoan gaur batzarra antolatuta genuen, 200 pertsona baino gehiago elkartzeko helburua genuen, kursalean izan emateak agortuta zeuden, baino astelenean erabaki genuen bero bolada honekin eta administrazioek abiatutako gomendioei jarraituz, bertan bera. Utzi dugu gaur arratzaldean kursalean ingo genuen batzarra. Pena da, guretzako fetxa oso seinalatua da, egutegian, baina arduraz jokatzekotan bertan bera guztia erabaki genuen. Eta baso jabekin jarraituz, beste punto garrantzitsu bada guretzako klima aldaketako egoera honetan ezagutza laguntza matea, imaz demasi erderaz esaten da bezala, Euskal Herrian suertea dugu eta erakunde garrantzitsu eta punteroak ditugu zentzunetan, eta eurekin elkarlanean hasi gera. Neiker hasi Deustuko Unibertsitatean, Nafarroako Unibertsitate Publikoa, guzti hauekin ikerketako proiektuak martxan jarri ditugu oraingoz, eta zentzu honetan euren eskuetara jartzen gera ikerketako proiektuetan laguntzerik izango bagenu. Eta bukatzeko, nik usten dut 2 urte hauen ondoren Basoti Fundazioa eta Basoja bera fase berri batean sartzen ditugu. Dagoeneko, irmo edo sendo daun proiektu bada, inolako zalantzari gabe, eta hurrengo urtetara beira martxan ditugun lan ildoak indartu, eta beste berri batzuk martxan jartzeko helburua dugu. Erderaz pixka bat laburpen txiki bat, actualmente la Fundación Basotik tiene firmados más de 200 contratos, está gestionando más de 1.800 hectáreas, de las cuales la mitad serían coníferas y la mitad frondosas. Han sido más de 900 las familias que han mostrado interés en recibir una propuesta por nuestra parte y tendríamos en lista de espera alrededor de unas 600, siendo uno de nuestros objetivos principales presentarles una propuesta a lo largo del año 26. Para nosotros este es el segundo año desde que iniciamos nuestra actividad y así como el año 24 fue el año del propietario, el año 25 el año en el que iniciamos la socialización y el acercamiento del bosque a la sociedad, para nosotros el año 26 va a ser el año en el que vamos a empezar a cuidar los bosques en el propio terreno. En este sentido, los datos hablan por sí mismos. Vamos a pasar de plantar 27 hectáreas en invierno del 25 a plantar más de 110 que ya hemos plantado este año. Vamos a pasar de limpiar alrededor de 80 hectáreas a más de 240 y de aprovechar 16 hectáreas el año pasado a más de 125 este año. Y después, para terminar, en cuanto a Basoja, la iniciativa que pusimos en marcha el año pasado con el objetivo de acercar el bosque y el mundo forestal a la sociedad en general y de atraer a los principales actores de la sociedad civil de Guipúzcoa a nuestro mundo, donde hemos llevado a cabo más de 115 actividades con la participación de más de 3.000 personas, entre ellas nombres tan importantes en la sociedad guipuzcoana como la Fundación de la Real Sociedad, con quienes hicimos la plantación en Haya este invierno, la colaboración con la Fundación Euskadi, con el Basque Culinary Center y también con los principales agentes del conocimiento, como pueden ser ASI, Tecnalia, Neiker, la Universidad de Deusto o la Universidad Pública de Navarra. Nosotros entendemos que en estos momentos ya la Fundación Basoti como proyecto es un proyecto ya asentado y que entra en una fase de crecimiento y de apertura de nuevas oportunidades y vías de trabajo. Y tandere aldetik, esan dakoa, guretzako gaur fetxa seinalatua zen, urteroko batzarra genuen baso jabekin, baina egoerak behartuta onena iritu zitzaigun astelenian bertan bera ustea.
Horrek ez du esan nahi, aurten batzar hori iteko helburua dugu, eta saiatuko gara ahalik eta azkarren baso jabe familiei data berria jakinarazten. Eta nire aldetik hau guztia, Xabier. Nik uste esan duenarekin garbi ikusten dela, nik komentatzen dugu, basoak beti izan ditu hiru funtzio, ez? Funtzio soziala, ekonomikoa eta ambientala beti izan ditu. Gehiago edo gutxiago, baina funtzio bitako bakoitza bete izan du, ez? Beti jun izan da jendea mendira, funtzio sozial hori. Beti ekarpen bat egin izan dio biodibertsitateari, gehiago edo gutxiago, segun eta ze landaketak eta diren, eta funtzio ekonomikoak gehien baten kontutan izan dena historikoki, ez? Egurraren etekina edo egurra lortzea. Baina Jon Anderren azalpenaren eta basotiken jarduera ikusita, nik uste garbi izan daitekeela, hiru funtzioak modu orekatuago batean balorean jartzen ari gerala, ezta? Funtzio ekonomikoa noski, eta nik uste funtzio ekonomikoa ingurugiro funtzioarekin oso lotuta dagoela, bioekonomia bertan sortutako lehengaia, bertan konsumitzea kilometro zero izatea, bai altzaria sortzeko, bai bioekonomia, biokombustiblea, bioerregaia sortzeko, bera garrantzia dauka, horrek eragin ekonomikoa dauka, baina baita ere ingurugiro eragina, eta baso jap eta esan dituen beste ekimen guztioiekin, gizartera begira egiten ari den funtzio garrantzitsu hori nik uste dut garbi gelditzen dela. Eta hemendikan aurrerakoa, baldin badago hortik galderaren bat, gu erantzuteko prest. Egunon, nik galdetu nahi dut zutei buruz. Gaur egun jasaten dugun beruarekin, eta zuteak direla era, eta nola dago Gipuzkoa? Garrantzitsua da basoak mantentzea horrelako egoera gertaz daitezen? Eskerrik asko. Bai, oso galdera oportunua gaina, ez? Gero hauekin hori da, nik uste deten oso ondo egindako galdera badala, horretik gu gure apustua egiten dugu baso kudeatu baten aldeko apustua, ez? Hemen historikoki basoa Amazonas Gipuzkoa inoiz ez da izan, ez? Gure mendiak eta gure basoak kudeatuak izan dira, gehiago edo gutxiago. Pagoa ez egonean ere, txondarra egiten zen, ikatza ateratzen zen, ez? Eta gure asmoa hori da, basoak kudeatzea, bioerregaia gutxitzea, basoak kudeatzen baldin badegu, basora joan egiten gera, eta basora joaten gerean bideak edo egindako pistak eta garbitu egiten ditugu, eta horiek kortafugozen efektua egiten dute gu juten baldin bagera. Ubideak eta ere garbitu egiten ditugu igadura gutxitzeko eta ez. Orduan, kudeak eta horre beak gure ustez prebentzio lan ikeragarri egiten du baso zuteen inguruan eta gainera gero eta gehiago izango dira segarrengo generazioko zuteak, ez? Zorionez, egun hauetan ez gera izaten ari zuterik, gu pentsatzen dugu eta ez naizen damutzen hau esan izana, ez? Ez baldin badie esaten neurri handi baten badelako aurrez prebentzio lan bat egiten ari geralakon eta basoen kudeaketa bat egiten ari geralakon. Baina bildur hori bagenuen, ez? Ustea kudeatu gabe hor bioerregai asko sortu daiteke, ez? Eta ez da gizte porcenta izan, baina 16% edo ja... Abandonua, basoen abandonua 16% bihurtzen denean, hor mendian kudeatu gabeko 16% ja porzentai altua bihurtzen da eta arriskutsua bihurtzen da. Horregatik guken besteak beste apustu egiten dugu baso kudeaketaren aldeko apustua. Gaztelaniaz erantzungo zenuke? Nola? Gaztelaniaz erantzungo zenuke? Bien. Bueno, pues la pregunta era muy oportuna porque con estos calores el riesgo de incendios es muchísimo mayor. Por suerte no estamos teniendo ningún incendio. Creo que ayer únicamente en la zona de Escoriaza se produjo uno, pero que se controló rápidamente. Siempre lo hemos dicho, ¿no? Y la apuesta por una gestión forestal sostenible
que lo estamos haciendo a través de Basotic, responde, entre otras razones, también a una necesidad de prevención de esos posibles incendios que pueda haber, ¿no? Un 16-17% de bosque o monte abandonado en Guipúzcoa es un potencial de riesgo de incendios cada vez mayor, ¿no? Un bosque gestionado se reduce enormemente la capacidad de biocombustible que pueda haber. Además, si se gestiona el bosque, lo que conlleva es que hay presencia humana, que la gente y los propietarios, en este caso Basotic, va a ese monte, lo gestiona, las pistas se limpian. Limpiar las pistas o los caminos de acceso también hacen un efecto muy importante de cortafuegos. Porque si no también, si la gente no va al bosque, esas pistas se cubren también de maleza y ya en la pista deja de hacer esa función de cortafuegos que es muy importante, ¿no? Por eso, bosque gestionado, nosotros identificamos bosque que previene de los incendios y además colabora en todo lo que es Ayer decíamos en otra reunión, ¿no? Los fuegos y los incendios se producen igual cada 20-30 años, pero es que en unas zonas determinadas, pero es que en esos 20-30 años, si se produce una vez, perdemos 50-60 años de monte plantado y monte con biodiversidad, porque luego cuesta muchísimo replantar y que otra vez eso se convierta en bosque, ¿no? Entonces, yo creo que es muy importante pues esa labor de prevención que se hace a través de Basotic. Enrollatu iniz, baina, bueno. Besterik? Ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Venga.